Oraindik gazte zigortuetako biren atxiloketak burutzear daudenean agerraldia agindu EH Bilduk. Epaiketa politiko guztiak behin betiko amaitu behar direla aldarrikatu dute bertaratuek. Ezin onar dezakegu gaur egun gure hirian beraien ideia politikoengatik 8 gazte 6 urterako kartzelara eramatea. Honelakoek bake prozesua moteldu egiten dutela azaldu dute. Kartzelak hustutzeko garaiak direla, ez hauek betetzekoak. Herri honek gatazka politikoa konpontzeko eta bakea eraikitzeko urratsak eskatzen ditu, sufrimendu egoerekin behingoz amaitzea, eta ez, etengabean sufrimendu egoera berriak sortzea. Horrenbestez, hau babestu ez duten EAJ, PSE eta PPren portaera salatu dute. Eskandalagarria dela adierazi dute bulebarrean protesta egiteaz kexatu baitira. 8 gazte eta hauen senideen egoera bigarren maila batean utziz. Euren jarrera aldatzeko eskatu diete. Herritarren ahotsa entzutera gonbidatzen ditugu PNV, PSE eta PPko Donostiako ordezkariak. Ausardia eskatzen diegu. Beraien alderdien irizpideak alboratu ditzaten eta donostiarren gehiengoaren nahiarekin bat egin dezaten. Bakea eta elkarbizitza eraikitzeko alderdi guztien ekarpena beharrezkoa dela diote. Alderdi hauen jarrerarekin batera, ertzaintzak askegunean izandako jokamoldeak ere salatu dituzte. Asko izan dira mehatxuak, humiliazio sexistak eta eraso fisikoak salatu dituzten herritarrak. Amaitzeko bestaldetik askegunean bildutako pertsonak zoriondu ditu EH Bilduk. Azken asteetan sortu den elkartasun mugimendua ikaragarria izan baita.